Gorka maia ta gurasoak dira aipatzen lehenak, akizutarrak ane mirari ta jone datoz urrenak, salegi mendi ta beñatire nere eskerrik beroenak, Edurne manes onenak ta etzerate azkenak, ta etzerate azkenak. Gaurko nagurtu nahiko nituzke areto ontako denak, Altsasu aldera animatzera zintzo etorri direnak, zintzo. Eskerrak eman behar dizkiot bateri, bertxotan erakutsi diteta ugari. Lehengo filan dago oin begira guri, Juanjo irak Juanjo ematen dizkizut nik eskerra zuri. Nik bada holtza gainonetan, ez dut izan bada sorte, agur altxasota, agur altxasu eta jendea, agurta ikusi arte. Eskerrik asko zipi bai zuri, joateagatik horren suabe, ta bertzo eskolan hasiera baten izan zinelako. Lehenik eskertu nahi dut hemen dagoen jendea, baina eskerrik handiena dut ara luzatzen ordea. Gaurko honetan bildua baita endaiar bertxo taldea,
gaurko honetan denok gento zen. Hor dagoen txapelan bila, ta bere jabe egiten danak azen.